Ekonomiaren zikloan, aurreko kapituluetan esan dugun bezala, bada alderdi bat zirkulazioa deitu duguna. Zirkulazioaren bi alderdi ikusi ditugu dagoeneko, diruari dagokiona eta entitate finantzarioi dagokiena. Kapitulu honetan, ondasunak saltzeko naiz erosteko, hau da, zirkulazioan jartzeko eta euren balioa erabakitzeko, oinarrizkoa den eginkizun batez mintzatuko gara, merkataritzaz. Merkataritzak ondasun ekonomikoari balioa eransten dio, haren premia daukanari eskuetan jartzen diolako. Bestalde, erosleen eskuetan jarritako aberastasunak handitu egiten ditu. Ondasunek mugaz gaindiko bidaiak egiten dituztela gauza jakina da. Arlo horretan, bi eratako merkataritza bereizi behar dira. Kanpo merkataritza eta barne merkataritza. Kanpo merkataritzaren arloan, 20. mendea hartzen badugu erreferentziatzat, esan behar da, 1929. urtera arte gora egin zuela etengabe, lehen mundu gerraren garaian salbu. 1929-tik 1948-ra bitartean behera egin zuen apur bat. Ordutik ona berriro gora egin du etengabe. Oinarri gisa, 1948-garren urtea hartzen badugu, hau da, 1948-garren urteari ehun indizea ematen badiogu, 1969-garren urtean indizea 247 zegoela ohartuko gara. Kanpo merkataritzari dagokionez, hainbat sistema bereiz daitezke.